Primeran fe bat, 30-3. Batch cookina. Sukaldean egoteko denbora gutxiago dugun honetan, zer egin dezakegu osasuntsu jaten jarraitzeko? Adibidez, teknika asko da, ez? Baina guri pertsona batzukin lantzea asko gustatzen jakun bat da batch cooking teknika. Nola? Batch cooking teknika azkenean. Hori da hitz bat, baina horren esan nahia da garrantzitsuena, ez? Kontua da, sukaldean ahalik eta denbora gutxien pasatzea eta aste guztirako elikagaiak prestatzea denbora gutxi horretan, ez? Orduan, ingozana da astean egun bat hartu, gutxi gora bera egun horretako 3-2 ordu segun eta prestatzen den elikagai kopuruaren arabera, eta denbora horretan ahalik eta gauza gehien prestatu, ez? Aste guztiako eta taperretan gorde eta gero eskailuan gorde eta gauza desberdinak kombinatuta ukiko gauen aste guztian jateko elikagaiak prest. Eta nola egiten da batch cooking hau edo ez dakit tapergintza ere deitu genizaioke, ez? Zer hartu beharko genuke kontutan? Hemen garrantzitsuena da ondo antolatzea. Kontua da, hasiera baten indiko gauena da, guretako eguna proposa aukeratu, ez? Zein da niretzat denbora gehien eukiko duten eguna hori egiteko. Adibidez, kasu askotan izaten da igandea, imaginatu, igande goiza. Eta igande goiza aukeratuta daukogula aurretik planifikatu beharko gauen menua. Hau da, menu bat planifikatu etxean daukogun elikagaiekin eta erosketekin, hau da, zer erosi behar dut menu hori egin ahal izateko, eta aurretik dana prestatuta itxi. Orduan igandea helduko da, igandea edo zein egun, azkenean pertsona bakoitzan dako izan ala egun konkretu bat, baina helduko da egun hori, eta jaukiko dugu dana prest, elikagai guztiak edo osagai guztiak prest, eta izango da, ekintzara pasatzeko unea, ez? Orduan, ekintzara pasatze hori izaten da askotan zaila, ez? Nondik hasiko naiz, zerekin jarraitzuko dut. Orduan, horbe bai, garrantzitsua izaten da, zelan optimizako denbora eta energia aliketan modu egokienean. Baingo duguna da. Pentsau, diseinatu dugun menu horretatik zeintzuk dien denbora gehien behar dauen errezetak, ez? Eta zeintzuk denbora gutxien behar dauenak. Eta guk hemen ematen dugun trikimailu bat izaten da, interesgarria izaten dela errepikatzea errezetak astean zehar, ez? Imaginatu, 2 aldiz edo 3 aldiz jatea barazki krema berdina. Edo errepikatzea nahi ez bada, baina aldala razino bat baino gehiago eta bat kongelau eta hurrengo asterako errazino berri moduan edo errezeta berri moduan atara. Igual badautzelako pertsona batzuk jakienak gustatzen nondik ino da errepikatzea.